Ongi etorri Gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri, Gamerauntxiaren 121. atala, esaten eban bezala palindromoa, eta 5. denboraldiko 33. atalean gare. Naiz irratian FM-ean entzungo dozue, baina lehenago Twitchen egoten ga, Gamerauntxiaren kanalean, 5:00 eta ja gero, asteartean, naiz irratian, gabeko 12:00 botatzen dugu saioa. Eta gero, ohiko plataformetan, podcast bezala, ero bideo bezala, ikusteko aukera izango dozue. Gamerauntxia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea da. Gamerauntxia.eus webgunean aurkituko duzu elkarteari buruzko edozein informazio, euskerazko itzulpenak eta parte hartzeko taldeen berri baita. Ni Damian Medina baitea naiz, eta nirekin die Aritzo Diriosola eta Lando Nunzueta. Haupa, ze moduz? Arratsaldeon, beste aste bete berton. Bai. Bueno, eta badauzkago albisteak, Gauzak gainera datoz. Bai, hilabete potente orokorren, komente benduzen aurrekoan bideojokuek, Aritz bebida hemen beste jaspaldi estrenetako joku batzukaz, interesgarrizekaz, astion Doomen joku barrize jasotzen dugu, The Dark Ages, gogoak dauzela izan. Horre, errendimendu aldetik aipatzen da, ez da biera igual horren ondo, ez dakiz zer, baina joku oso ondo dagoela, osake gogoak. Eta Doom beti izan da, ez? Errendimendu aldetik ondo ibilidan jokua, así que pentsatzen dut hor partxeak eta egin behar dana egingo dela hori fintzeko. Bai, kuriosoa. Espero bai. Beti Bethesdaren Doomak izan dute benchmark bat bezala erabili dira, ze oso ondo dabiltzalako, eta grafikoki oso potentea aialako. Hortaz, arrara bada, eta espero ezagun lehenengo eguneko partxe hori egotea, arazoi konpotza dituna. Akatsak baino, esango neke, eskatzen da bena gaitzi dela, Alde batetik ondo optimista dauela, baina, klaro, ray tracing edeko berez argiztapenerako, gauzain jertxoek eskatzen hasten gara, eta segurunik ez da horren aproposa horrenagailu guztizentzat esango dugu. Hori da, kontutan euki hori. Ray tracinga espadaukazue, zingo esate printzipioz, bentsa jokoan ibili. Generazio berrizan ikusten gabizan gauza bada, Indiana Jonesekin hasi izan, eta bentsat Doom honekin be ikusiko dugu. Orduan, 1080 bat baldin badako zero hortik behera, hortik aurreragoko zerbait, arazoak izan lehizkezue, orduan, erosi aurretik ondo begiratu. Printzipioz, etorkizunien gehitzuko da bela, Path Retracingintzako euskarri hori, hau da, txartel zarrantzako euskarri, baina ez dakigu zelan funtzioneko daben, ez dakigu zer. Hori, Lander, hori Doomerako, ero Indianarako behita? Doomerako, bai. Vale. Bueno, orduan, normalian ja, gero eta gutxio dare, ray tracingik egiten ez daben ordenagailu eta konsolak zer esanik ez. Baina, bentsa begiratu ez, lagaurretik, ez dakiz ema balioko daen, badakigu ema balioko daen? 80 euro, bai. Hori, 80 euro utzi aurretik hor, ondo begiratu. Besterik ez. Nik uste dut, astia honena, ez? Eta kareta sartzea, Aritz. Hori da, kareta aurrea. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Doom aipatu dugu, seguruenik tiro jokuen artien mitikoena, baina beste tiro jokuen saga batera paseko gara, ze Xboxen saga
ospetsu mitiko baten itxulera barrizegaz, kakotxartien hasiko dugu irratsaio hau. Gears of War Reloaded aurkeztu dabe, The Coalition eta Xbox Game Studios taldiek. Berez, ez da Gears of War barrize, Gears of War originalan birmasterizazio bat da. Abuztuaren 26-en kaleratuko dela iragarri dabe, askotariko hobekuntza grafikokin batera. Berez da, bideokoaren 20. urte hurrenerako ospakizun moduko jokue. Datorren urtien beteko deuz, 2026 urtien 20 urte. Eta hori, ospatzi da helburue remasterragaz. Azken finean, lauka bereizmenagaz, testura naiz efektu hobiekaz, HDR, VRR eskarrizek, argiztapen eta garizpe hobekuntzak, apurbete hobekuntza tekniko horrek, adeguzenak aipatu, edozen, ganorazko edozen birmasterizazio edo remasterretan. Gero, FPS-ei dagokizunez, hor bai badauz aldaketan nahiko esanguratsuek, segundoko 60 irudizen tasia epatzen dabe kanpainerako, eta 120koa multijokalarerako, orduen hor nahiko potente dator Reloaded dau. Ze aurreko jokue, san hiltzen 1080p eta 60 FPS-tara baino san hiltzen, orduen multijokalari zen olako saltoa motie nahiko nabarmena dela aipatu leike. Modu horretara, 2015 urtien estrenesan Gears of War Ultimate Edition, beste birmasterizazio baten, eduki danak bilduko deuzela aipatzen da Reloaded honek, aipatu dut esan hobekuntza danakaz. Ultimate Editionek kanpainerentzako atal gehigarri bet, multijokalarien modalitatiek, mapak, zein aukera guztizekor batera desblokieta eta gauzak izauk eitxuteko basan. Eta, tokiko multijokalariz ez gozatzi ez gain, oingoan online atalari, joko gurotzatue edo crossplay-ze gehitzuko dutzie. Hor, crossplay izan da, plataformatara pase birgara, ze ez ustekorik handizena, edo ez, alorra honetan ikusko dugu. Zelan ez Gears of War Reloaded, Xbox Series eta PC gaiutan estreneko da, baina PlayStationen lehen aldiz helduko da saga hau azken finien, PlayStation posterako bertxinio egongo da, orduen lehen aldiz probalko dabe azkenien olako saga maitatue, Sonyko jokalarizek, baina behintzet, eureko Ultimate Editiona erositxe dekizenek, doan jasoko dabe Reloaded berri hau, orduen alde batetik, ez da olako jauzi handiz esango dugu, Ultimate Editionetik Reloadedera, baina behintzet aitzaki horregaz doako opari moduen emonda jaroslieri, esango dugu salbetie edo behintzet beste begirada bat lortzie eskuratzi lortu da bela, Xboxekoak. Lander, kuriositatez galdera bat eta gero bi komentario. Lehenengo galdera, egin dutena Gears of War Reloaded hau dira estudio principala edo remaster, igual remaika aztakit, hau gaitea arduratu dira estudio paralelo edo sekundario bat? Hainbat estudio austartien, baina berez, remasterra da, baina ez da horren remaster handiz ebez, ez? Orduan, atzien, naiz eta beste talde bat egon ez dugu alako aldaketan handik ikusko, ez? Eta ero komentare zen, ikusten nahi irratzaioa Twitchetik ikusten nahi izatenak edo YouTubeetik edo bideoa ikusten nahi izatenok. Komparatiba daukate egin da Reloaded izango gana, 460 FPS-en, gero 1080 ze tamainu zen, eta bere garaiko Xbox 360koa, 720pkoa ze txikia zen. Antzematen da, kalitate grafikoa asko mejoratu ala, baino detailea eta pila mejoratzen den bezala, nik uste galdu dula puntu batera iluminazioa, kolorea, ez dakiz zer dan, ze lehenengo Gears of Warra neko iluna eta tetrikoa zan, eta orain pixat galdu egiten du, eta ez da argitatzun eta aldetik neko generikoa edo jolas askotan ikusten den argiztapena irutzen zai daukala, Reloaded honek. Hortaz. Bai, zo ikusi bidizorik, zoritxarrez, ondino, irudi hau eta beste pare bat baino esteko guz, orduen itxaronen birko dugu apurbete zehaztasun gehiagoaz, azterretxeko nedanak. Baina, ez dakitz, berez, ez da berezen boten horren besteko saltoa dela Ultimate Editionen antzeko zehozer espero birko gendun. Bai, Ultimateetik bao mejora, baina ez da exageratua. Eta ero, komentatzeko igual ez, aipatu dugu PlayStation bostean aterako gala, eta nik uste exitua izango gula, ze PlayStationeko sagan horrako jolas bat ondo sartuko gala irutzen zait. Eta ero gainera, daukaun presenteak ez, aurkoen irakurtzen nun, Forza Horizon bostak, ez da, milioi bat
kopia edo saldu ditula PlayStation 5-en. Osea, Bai, ez da bai ez tatute berez, zifra horrek alako, bueno, erabiltzaileen edo jokalari zen aldetik ataten da bez, berez soinoko Xboxek ez deuz zifrak bai ez tatut, astotuzte ingo da benik. Baina bai, nik bai hori irakurrenean, bai batena, eta azken izu dinozune da, ez da, bai Gearsek, bai Forzak, PlayStation oso ondo funtzionetako aukera deki ez, eta ez da harritzekoa, olako mugimendu lortzie batez be, egonda astorak eta edo, ez, berri potente horren atzien, azken finien begira asko eragarri da bez, eta normala da. Bai. Ba, bueno, ni bere garaen ebilin itzan Xbox 360 bertzogu horren, disfrutatu nuen, naiz eta shooter alako koberturan eta hau ez izan nire shooter mota gustukoena. Baina, bueno, nire ustez jolasona da, zerbaitati daukan fama, eta baina etortzen mazaigu laukan kampaina 60 FPS-etan eta multijokalari 120 eraino, ba oso ondo disfrutatzeu. Eta ero bat esan dezuna hande, Ultimate daukaten antzat, ba, beira, oparitxoa. Laukako remasterizazio guztizte balde. Bai, azken finean, ezin garaztu Gears of War barrizegaz, idei ikusko dugu printzipioz. Eta datorren urtien edo berrengoan, ez dakigu ondino, ez da zehaztute. Ba, klaro, azken finean, idei hau berez Gears of War originalan historizen, baina hori hau kokatzen dalez, ba hor, gente, bueno, publiko barriz erakartzeko alegin itzen dabiz Reloaded honegaz, lehengo jokuen remasterizazio honegaz, ba, gero segurenik gauza bera itxeko, PlayStation 5-en urtengo da Reloaded, baina espero dugu idei hau be argitaratuko dela, harinago edo berandu bintzet, orduen horria publiko base barri betera ikitzen dabiz, ba, ez astute, baina oso kitziten ikusten dugun Gears of Warrentzat. Ba, bueno, albiste hona, jolasau, eta bai, klasikazo da. Eta hau, igual batzuk gogoratuko duzu, naiz eta igual ez jolastu, telebistan anunciatzen salako. Tears for Fearsen Mad Worlden bersiño klasikazo batekin Gary Julesek aldatuta. Ez dakit, honen banda, soinu bandaro, anunzio bat ikusteko aukera bat inbadoko esola YouTubeen be, politxa da. Osea, berez bere garaian apurtzaia bezala, zan nere ustez. Ja, eta nik uste jende askok gogoratuko dula bestia eta entzuten duenan, ostra, iarkia honez sonatzen dit, ikusi izana. Ni dauzka lagunak, asko, pasatu dituenak honek jolasak kooperatibuan, batez be, asko disfrutatzen omen zeben, eta oso kutsuntzat dauzke, orduan, bueno, albiste honak. Eta, bueno, klasikotik klasikora, baina asko esperetako bat, ez? Hemen Grand Theft Auto 6-garren, GTA 6 bezala gehiago ezagutzen dan jokuaren, bigarren trailerra argitaratu da Rockstar Gamesek, eta, bueno, geroratze eragarri zeben, bai, azkenean bespero zan 2025-erako izatea, eta azkenean 2026an dator. Eta, ematen dau hori izan dala eta, atzeratzori izan dala eta, barkamena eskatzeko ero bentzak konpensatzea aldera, da beztela gauzatxo batzuk egiten. Eta Vice City eraberritu bat erakusti dozkue, beste behin. Hau benetan, entzuten bakarri zabiztenak, eta ez badozu ikusi berriari buruzko ezer, merezi dau trailerari begiratu da jotzeak, ze benetan irudiak oso ikusgarria dira, ez? Ez da egite zuek zezango zinetien, hori buruz? Hori da, oinartin ikusi dugun aztakere irikan dizin da inotik nora bez bideojokutan. Hori da. Bai, eta pentsatzen dut hori. Jolasteko be... Bai, esan. Zatea, espero benula detaile eta asko ukiko zula, nik uste guztio garritu baitula, ez? Porque exageratua da. GTA bostea toki askotan ezaten zenun, detaile askota dago, baina ezkean bengo da hon detaile maila zoratzekoa da. Nik ez dut izarri inoiz ikusi parekoa da nik ere. Gana mundialekiko ezin da, betiko lez. Hori da. Asko handiagoa da, mapa, izango da aztakeri bat. Benetan oin mapa oso handiak joku askotan arazo badi, ez? Gehiago da errepikatzen dien eszenario batzuk, igual esertara joan behar zan leku batzuk, eta hori baina GTA batean ez daula izaten. Orduan, handia izango da, pentsatzen dugu, bentsatez, aurrekarietan oinarrituta beteta gongo dela, eta izango dela, benetan espektakularra. Bai, Rockstarreko oso ondo asmatzen dugu. Zugin askotan, mundu irekiko mapak kogekarrizik zaten dire, baina
Rockstarren jokuetan, bai GTA-an, bai Red Deaden, mugitzie, kosamen bada, ez? Batez GTA baten hartzezuz autoakaz, gazkinek, beti mugitzi aurra datzera ibiltzie, kosamen bada, grafikoki ikustekoa da, oza, joku betun gelditzu bargazizik atara, disfrute, ez? Erakusteko dekotzunan inguruen. Baina horretaz aparte gero, beti dekozu historirin beti dekozu sozer agertzen dana, aldaizen ausaskoa, aldaizen hirugarren mailako misioa sekretu bat, horti da buena galdute. Orduen, beti dekotzu arrapeta. Ez da leku batera joan eta objektu bat hartun da bueltan etorri, ez? Hemen GTA normalen guzagitxo egoten dira. Gero egitze da, misio nagusizek askotan oso linealak izan likezela, oso guiatuek. Baina, zentzu horretan oso mundu aberatza izan dabe, Rockstarrekoak eta horrek arrapetan dozku azken pinen. Bai, eta gainera gero postgame bat suposatzen da gongo dela, eta zenbatetan ondixagoa izan, bizitza gehiago ikiko dago, eta denbora gehiagorak emango dago, ziurrenik. Eta gainera hori, esploraziorako hegazkin bat hartu, eta benetan lurra baldin badukazu ibiltzeko, asko sobeto. Segituan bukatzia guarte bat, eta listo. Claro. Eta, bueno, nik uste talde hortatik justo jokua baldin badago, enkajatzen dotzana, mapa handi bat egitea, hau da. Eta orduan, Ero esan dezu, handia. GTAk ondo, Rockstarrek ondo asmatzen du jolas hori nola bete edukiz. GTA bostean behintzat, bazauden zona batzuk, alare gauza gutxi zaduela egiteko, baina ez bazan kanpainan lortzen zuten Tokio horietan pixka betetzea zearekin. Porque onlineak ere bere alako kanpaina kooperatibo moduko batzu zeuzken, misioak edo lapurretazianak. Eta pixka haiekin, geistak, eta haiekin lortzen zuten pixka Tokio horiek enbeste ibilietzian eta zerbait zartzea. Orain segurazki hori areagotu ingo da. Gaina hortik ez dakite, zurmurroa daude, ez dakite egia izangoan edo ez, baina jokoa 2018tik hasita ote dauden garatzen. Hau da hori 7 urteko garapena izango litzateke. Bai, seguramente bai. Urrengo urtean, 8 urte izango litzatezkela. Nik uste holako jolas bat egiteko denbora behar dezula, eta bueno, jolasak zan duguna, teknikoki impresionante ikusten da, historiare ematen du orain arte, eta trailerrak hori aipatzekoa da, ne behintzat puntu batera harritu edo desberdina irutu zaiz, normalean askotan akzioa, trailer horrentan akzioa da, ze GTA izango litzateke akzio puntu hori, baina GTA ez dugu, ni behintzat gogoratzen duanik ez dugu izan protagonistak bikote bat direnik, eta pixkat aspektu sozial hori parejaren arteko, bikotaren arteko aspektu sozial hori ematen du traman batera egongo dala, así que hori kurioso izango da. Nola lantzen duen Rockstarrek matematika bat ez duna orain arte jolasetan landu. Lehenengo aldiz, Aritz. Nik, bentsat, 3 Vice City 4 eta 5 ez da izan. Hori da. Así que, bueno, bai. Esaten da mesela Aritzek, ez? Protagonistetan ardazten da pixkate ikusten dan trailer hori, Lucia Caminos eta Jason Duval bikotia aurkeztu dabe, eta hauen arteko harremana, ez? Ikusten da. Itxura batean, bideojokoan Lucia kartzelatik atera sazten da, eta naiz eta agian Jasonekin lehen misioak bizi, gero biekin igual jolastuko ete dugun emoten dago, ezta? Prentsa horrean, azaldu dozkuenez, hasiera batean erreza ematezoan, lapurretatxo batek okerrera egiten dago, eta orduan basartzen ga kristonetako kanpaina batean, ez? Konspirazio erraldoiekin, eta gure bi protagonistak a priori bi pringau, ez? Izango zienak mundu honetan, bertzen die sekulako izkanbilo eta iztilutan sartuta. Leonida eskualdea izango da, atal honetako mapa hori, orduan ez da Vice City bakarrik agertuko, baizik eta Vice City izango da mapa guzti honen parte. Eta hortarako, guk ikusteko kokalekuak eta pertsonaia, webgunea bera eraberritu omen dabe. Informazio nahiko bertan webguneen, apur bete de pasada erakutsi bidena, eskorik aipatu barik, baina gero sartu nezkero, protagonista barrizek, pertsonaizek, bizitatuko dugu zen leku horrek, argazkizekaz eta irudizekaz. Orduen, interesa baiko zue pase bertatik, zen nahiko interesgarri zaik izan ikusteko.
fanbasea gertatzen, ja, jokorako berotzeko. Hori da. Bai, eta batez ere hori, ez? Maiatzaren 26-ra, 2026ko maiatzaren 26-ra atzeratu dabe, eta, karo, espero esan udazkenean agertzea. Guk badaukagu susmo bat, ez? Honek ze suposatu leiken, beste enpresantzat, beste bideojokuentzat, eta joko askok 2025an etarabia zebenak hasieran, eta 2026ra atzeratzen zebiztenak nahitza GTA-kin batera esetaratzeko, oin, igual aurreratzen saiatu beharko die, ero zerbait egiten saiatu beharko die. Azkenean, honekin batera irtetzea, arazo handi bat izan daike. Bai, ze mundu guztiakoa jolas honetan, eta ja, medio eta komunikade guztien atentzioa da jolas honetan, beraz, nik usteet epoka hori izango dela, bideojoko aldetik GTA kenduta oso pobrea, eta bat publikatzen badu zerbait, oso atrebitua izan da. Eta oso desberdina izan behar da, ez? Izan behar da, nire jokalariak ez da behar para jolasten. Holako zerbait. Bestela... Pentsa, trailerra oin azte bete oin 6 egun estren esan, da ja, 103 milioi ikustaldi dekoz. Osa, etxeu zelako aztak egitan. Bai. A ber, kontutan izan behar da, ez? Ikusten da, GTA ketarako da jokua, amortizatuko dau 2 segundutan, gero online basatuko da, ez dakit, oso ondo joako da joko bat izango dala ematen dau, kistonetako lurrikara egingo dau, bideojokoen munduan, ez? Azkenean ez industrian bakarrik baita bezerotan, eta hor bai badago presioaren hauzia, ez? Burro asko entzuten die, ia GTA-ak ipiniko daben listoi baten da 20 eurokoa, 100 eurotik gora, ze gertatuko ban, ez dakit, hor badago zurrumurru asko, kanpoan, eta karo, norbaitek egin baldin baleik olako jugadan bat, kasu honetan GTA izan dike. Bai, permititu dezakete ez, osea, ja publizitatea badaukate, Landark esan duena 100 milioi ikustaldi dauzka bideoak, zeurazki jolasa izango da historian egon den jolasik publiko aldetik zabalena daukana, ze jende pila bat, ez dana bideojokotan ibiltzen ez seguramente ezautuko lako jolasa. Eta gero hori ez, aurreko nahi patzen denuna, orain arteko jolasak AAA direla esaten badeu, zeurazki ja esan daiteke GTA edo itxura hori dauka GTA hau, laukoitza izango dala, ja beste produkzio maila baten, ja esaten dugu, ez jolas bideojoko asko ja Hollywoodeko produkzioa baino garestiagoak eta lan gehiago daukatena diela, hau, honek eskala bajarriko du presidenterik ez dagoena, hortaz. Eta gainera jende aldetik be, zain dago jende aldetik, gehien daukana izango da zalantza barik. Bai. Ze, Silson ez dakize, baina GTA estoirako dagon jendia, zain, ez da beuki beste joku bat bez, sekula, momentuz. Jokalari zaletua ez dana, edo jokalari jokatzen duna betikoa GTA, FIFA eta Call of Duty asko jokatzen duna Silson esati duzu, eta asko esango dizute zer da hori. Osea, jolas oso ona da eta fama dauka, baina jende asko dongo da ez dakina zer dan Silson. Aldiz GTA mundu guztiek ezautzen du. Bideojokoetan minimoki biltzeana zalantza daukat, eta ibiltze ez da jende asko ez dautuko dulako. Hortaz. Ez ni parian ipinginek igual Fortnite, baina baita Fortnite izango esan baita adin bat jakin batian gehiago. GTA maila guztietan izango da. Osea, ezagutza aldetik GTA eta Fortnite izan dezakete, antzekotasuna, publiko aldetik GTAk oraindik gehiago hartzen du. Ze Fortniteek, izan dezu bezala, bere nukleoa dauka adin tarte jakin batean, GTAk literalki dauka 18 urtetik gorako entzat da, baina gaztetxoetatik azita, eta ala ziginen batzuk ere, toperik ez dauka gora. Beraz, ikusi beharko da. Eta garantzitsua ez, zuei galdetu nahi nizuena, noiz usten duzute Rockstarrek aterako dula lehengo trailerra edo olakoa gameplayakin. Ze ja, ikusten dut 14 egunetan, pare bat astetan, ja, urte bete baina gutxiagotan jarriko gehala, erterara, hortaz, ez dakit. Nik ez du presari parik, eta Rockstarrek ez da bengo dira garpen handirik aurretik, osea, bota urte bukaeran, igual ikusten dugu lezo zer, ez dakit, eta burutarin hau.
igual zehoz, baina kare, interesako jako bai jaipeatzea eguna baino lehentxu hau. Baita, hastia berotzen, ez? Bila bete lehen hau edo... Baita ere. Bai, erreserbak eta irekitzen dago zen momentuen, Bai. hor hasiko dire kaini mote segurunik. Ba hori, estrenatuko da PlayStation 5 eta Xbox Series konsoletan. Eta, bueno, honekin batera baita agertu da beste zurrumurru bat, izan dara GTA 4 remaster bat egongo ote dan PS4 eta Switcherako. Bai, harino jaso gendu nez, Red Dead originalan remasterra, lehenengo PlayStation 4ako da Switcherako, gero PC-erako baita, ze originala zen egoten PC-en. Eta gaur insider ezagunen aldetik, entzun dugu, hori GTA 4 igual erungo da bela PlayStation 4 eta Switchera. Switch originala lehenengo, gero igual bigarrenera eta horti batera portak PlayStation 5-erako, Xbox Series-etarako eta bestetarako. Azken finien oso joku maitatu da, igual beste publiko moto batera ekartzen da bela, GTA-an unibertso barruen. Eta grafikoki beste buelta demonan jako, bat ezue kontsolatan, ez? Egiz da igual, apuru zarkitute geratu dizla framerate aldetik, bereizmen aldetik, eta horreri buelta demotik aukeri dekela Rockstarretik. Ondino gehiago aipatzen da, urrumurruen artien, Max Payne 3 remasterren bat be igual ikusi leikela etorkizunien, edo behintzet alako paken bat ikusteko aukeri egon leikela. Espero du baietz, Max Payne 3 oso joku, kagarzko joku da Rockstarren katalogo barruen. Max Payne trilogi bai, danak. Eta hori da, ganera oin Remedy Max Payne originalan remake eketzen da bilela, aukera politizen gozan irugarrenan remaster bat ikusteko baitz, ez? Orduan, moten dugu zentsu honetan Rockstar pila jartzen hasi dela. GTA-an trilogi zarran remaster eskasan hostien, zor ikusu genduzen, soin urte batzuk Hiru Vice City eta San Andreasen apuro terdi purdiko remaster batzuk, behintzet Red Dead originalan remaster honegaz, nahiko emaitza honak lortu da bezala moten dugu, eta laugarrenagaz, GTA laugaz bide berbera jarraitzeko asmoa uko bien atxadanez. Nik uste GTA San Andreasen remake bintzat izan zela, remake horremestara barkatu, izan zela globo sonda bat, beraiek eintzutena internoki behiratzeko adimen artifizialeko, ia generatiboko tresna hauek ze puntutaraino lagundu zezaketen gauza holako bat egiten. Ze, hainbat ikerketa bezala, ikerketa aterazian, bideoak, adibidez, zea bat zana, torloju bat zana, segun borobilduta eta hori izate zuten probablemente ia batek egin zula, poligono gutxi zitula pentsatuta, eta beste zenbait detaiekin. Nik uste egin zutela pixa globos ondo bezala remaster hori, ondo ateratzen bazan ondo, eta bestela, eta ero ikusiko dutela, ez, etorkizunean erabili. Ez zait irutzen GTA 6an adimen artifiziala erabiliko zutenik, edo ez bintzat are importante batean, ze bagit eta ze jolasekin nahi dian jokatzen, baina, agian olako erremasterretarako edo joko txikiagotarako balio aldiete balioztatzeko. Baina, ikusi beharko da. Eta igual, hurrengo albisteakin guaz. Bai, ados. A ber, albiste hau ja pila batetan aipatu deu, erratzaioan. Baina, Palworlden albiste berria atoz, jolasa bera baino gehiago Nintendorekin daukan auziarien inguruan. Ze, Pocket Pair Studioak bai estatu dizkiguen basta aldaketa egin ditula Palworlden. Oraidik jarraitzen du aurreti asko sarbidean, baina, mekanika batzuk eraldatu behar izan ditu. Zergatik? Pokemon Companyk sartuta daukan auzi horregatik. Pixa gogoratzen dugu, rekapitulatzen dugu gauzan nola jundan, bere, zango nuke, 2023 edo 24 izango zen segurazki. Nintendok eta The Pokemon Companyk elegite bat, salaketa bat aurkezten dute, Palworlden aurka, hainbat patente urratu dituelako esanez. Zehazki, gero atera zen epaiketa edo salaketa horren detaile gehiago, eta gertu ziren 3 patente urratzea akusatzen ziotela Palworlden estudioari. Eta, ja berrikuntzatzuk egin da zauzkan Palworldek, 3 patente urraketa hoiei aurre egiteko balio izan zeketena. Lehenengotako bat izan zen,
palboleko piztiak pal izena dute. Bueno, pal piztia horiek garrapatzeko pal esfer bezalakoa biltzen zen, hau da pokebolaren homonimoa izango lezakena pal horren. Baina, bueno, joan den urteko azaroan argituratu zen 0.3.11 adabakiarekin jada palesferan mekanika kendu zuten, beraz alde horretatik ja patente urraketa horren arazoa ekidin zuten. Eta, bueno, falta zaizkien beste biak, pasadan astean ateratako 0.5.5 gaurkotzearekin etorri dira, alde batetik. Alako pal edo pizti hauen gainean planeatzeko aukera bat zeneukan, eta hori aldatu egin dute, ja ezingo zara piztiaren gainean planeatu ezingo duzuin, baizik eta betiko gailu bat izan beharko duzu, planea gailu bat edo horrelako zerbait. Eta gero gaina beste mekanikoa zen, planeatzeko aukeratzen genuen piztia honek halako hobekuntza edo indarkuntza batzuk, indartzaile desberdin batzuk ezartzen zizkion gure pertsonaiari. Planeatzailea aldatu dute, esan dugun bezala tresnetara, eta pasiba edo hobekuntza hauena aldatu dute ez planeatzen izena, baizik eta zu daukazun taldea, seikotea izaten dena, seipiztiana, oraien talde horren araberako pasiba batzuk jarriko zizkio pertsonari. Beste patente urraketa da esango neke, oin momentuz bi bakarrik erantzun dabez, eta beste bateri erantzutie falteko jakien alan dabe. Ni pentsatzen pasiba nauzala hirugarrena. No, seguru guztu desetxe. Ematen du pixkata ideala habitatzen, zalaketatzen handia, ze 5 milioi euroko indemnizazioa, 5 milioi jenekoa zabarkatu. Are gutxiago dana. Baina, nik uste gehiago eta irutzen zait parbolekoei bildurra ematen zietena zen, ordaintziaz baino gehiago aksesua edo jolasari egoak moztea. Eta horregatik egin dituztela aldaketa, gainera ez dira aldaketa atzu kritikoa joko aldatu duktenak. Zezken finean, aldaketa hauek txikikeria dela esan dezakegu, eta erabatean, 3 patente urraketa horiek kentzen dituztu gainetik, eta ja Pokemon Companyk ja ez dauka zuri kontraiteko ezarre. Eta kuriosoa da, eta hau, leheno albistea irakurtzen nahi nintzanean neuriri goratu naiz, eta zailaketa sartu dizkioten mekanika hauetako asko beste jolas batzutan ikusitu hor daudela, baina Nintendo eta Pokemon Companyk ez du alako salaketarik sartu. De hecho, Pocket PR-ek, palborleko garatzeek ezatu dute, behaien beste jolas baten, Kraftofia tituluak ere mekanika horietako atzu dauzkala, eta han ez zietela salaketarik sartu, ez? Hortaz, ematen du pixkat salaketa hau izan dala, bat alde batetik palborren izan duen arrakasta, ze 25 milioi jokalari bat zituen, kaleratu zen hilean, orain zeurazki, igual aktiboak ezain beste, baina guztirakoak pila bat izango ditu. Asko, eta esperotzan kopuru bat. Eta horretaz gain, eta nik uste hau honek pixu gehiago izango zula, bere garaian PlayStation 5-ak alako Sonyrako bertzio bat, hasieran PC-erako atera zuten, eta gero hitzartu zuen PlayStation 5-erako bertzio bat ateratzea, agian PlayStationek edo Sonyk nahi dulako Pokemon motako joko horiei kompetentzia ingo dion joko bat ateratzea, eta bere plataforman izatea. Eta ikusi beharko dugu, nola dijoan guztiak, momentu zauziak irekita jarraitzen du, ikusi beharko da, ikusi dugu lehenengo 2 patentea behintzat salaketakoak jada konpondu dituztela, 3. ikusi beharko da, eta ero salaketa nola jarraitzen duen. Igual Nintendo eskatuko dio egindako kalteagatik ordainketa pagatu bertula, baina esan dauna. 5 milioi yen dia, ustet $500,000 edo izan daiteke ziazala, konbertzioa pixa dezatiko. Nau seguru zen batera, baina, klar, azkenin kontuten hartu behar eguna da Pocket PR oso estudios etxikizela, berez, ez dakitz, 5 langile edo lako zezerritzen, okeres panabilen, igual gehiago dira, baina, bueno. Lander, 5 milioi yen esan duzu? Baina, 25 milioi publiko... 30.000
€30.000. Ba, beira. 25 milioi pertsona euskatzunea jokoan, nik uste 30.000 horiek diela kasi propina bat lortu dezuna, ez? Joder. Ez dakitzu izan, egiz izan, Osea, jolasak, ez dakit, €40 balia zitun bere garaian, kizkiz banao, eta ero gainera uste dauzkala kosmetikoak eta mikroordainketa dauzkala, eta hortik jendea nik uste eta Claro, engantzatuta... baina bai komente dugune, hasik eran baiz izan kriston boomez, kriston pelotazoa, baina gaur egun zenbakizek asko jaitsi dire, zerbitzari zen mantendu behar dire. Ez dakit, ez nek esango bez, azkenik alderi atxudanik eurentzat, Nik ez da ba. Eta ero baina PlayStationek ordainduko ziren esklusibitate o eramateatik zerbait, nik uste. Bueno, bai, esklusibitati, Bueno, esklusibitatea ez, baina berain plataformara eramateatik, nik uste. Ez dakit, hori bai ez dakitela hor duen horrena sartuko. Baina, bueno, hobe ez ordentzen ze, $30.000 horiek hobeto poltsikoan izatea Nintendoren egan baino, ez? Hortaz, zeratuko dira esan den bezala txikikeria dira, aldaketa horiek egiten, eta hartara jada bidea libre geratzen zaie etorkizunera begira. Bai, baina aldi berien kontu hartu berogu Nintendo kenamen jokaldiz, ez? Aurrekari batzuk esarri deuz patente oso tonto batxuntzat. Pokebolana, planagailuena ezin dizela izen izakizek, erabiltzen zuzuna jokuen. Osa, dire patente batzuk ez tekinak inungo zentzurik. Nik aluzinante erutu zait zea batek, patente zea batek etxeek, internazionala hoten dira, herrialde bakoitzean, nola nartu dien hori patentatzea. Gauzain generikoa, ze patentea normalen izan behar izaten dute bastante esplizituki egon behar izaten da, eta soluzio uniko bat izan behar du, aurretik, gaina nobedosoa izan behar du, aurretik egin ez dena, zalantza dauzkat. Pokemonek eragin aurretik ez zeudela mekanika horiek, ez ziala existitzen. Igual Pokebolana alzu saldu modu batera bestera, baina planeatzen aia, venga, hombre, keba. Orduen, olako geusatan, ez, patentetik olako mekanikak ja Nintendo entzat irabazi beda, esan nahi dut, oza, Dabize sartzen aurrekari batzuk, nun beste inok izango da benein Pokemonen kopia bat, dialduko da puntu batera, ez, lotxagarrez izango dala. Orduen hori da nik uste hot gehizen bat bilatzen da bela, alako gauzakaz ez diru irabaztie, edo beste jokue ondoratzie, baizik eta... Etorkizunera bestia. Hori da, bai. Eta, bueno, aipatu behar azken dien, Palworldek martxan jarratzen dela, baina aurreti esko sarbidien dau. Aipatu dugu moduen 0.5 pertsinoan dauz, martxoan estrenezan, 0.5 pertsinoa. Crossplay gehitzute, gero palizakizek trukatzeko Palbox bat, Palbox sistemie gehitzute, hau Pokemonen beste kopia dela saleke, modu batera. Gero armadura, askarezkilaritza modalitatie, eta gauzak egizau gehitzu da bez, orduen egize da joku ekasten jarratzen da bela, ondino gauza bastante deko zeitzeko hor. Orduen, ia nola aldatzen da ben, edo ze beste pide hartzen da ben Palworldetik, azken finen, bada Pokemonen klon bat, baina aldi berien biziraupen joku beda, kudak eta joku beda, online bideo joku beda, ez? Ez da MMORPG batera heltzen, baina hainbat jokalariz egon leik ez sistema berien. Orduen hor, beste adarre edo beste esparru asko deki ez tiretzeko, eta ikusko dugu, ze erabaki hartzen da ben, Palworldetik. Eta, bueno, Palworlden aipatute beste albistetxu batera goaz, nahiko interesgarri txikize, baina interesgarri aldi berien, ze PlayStationek, ze aski PlayStation Studiosek, garatzaile talde berrize aurkeztu deu. Team LFG deitzen da, Looking for Group deitzen da, izendatzen da bena gaitzik. Eta hau izango da, azken finen, Sonyren sortzaile taldeko Studios barrize. Blog ofizialina aipatu dabe hau dana, eta berez, Bungie Studioseko sortzaile veteranotako batzuk eratu daben taldie da. Bungie bera ez dau PlayStation Studios talde barnien, baina Sonic bere garatutakoa dela gogoratu bierra dau, ez? Azken finen, nahiz eta erdi independente izen, PlayStationen barruen kokatzen dan talde bat da. Bungie gaz batera, industriako askotariko garatzaileek bildu dituztela aipatzen da, ambizio handiko inkubazio proiektu bateri hasiera emanez. Bideojokuen artean League of Legends, Fortnite edo Roblox bezalako tituluetako arduradunek fitxatu da bezala aipatzen dabe prentsago harrien. Izen be, aipatutako bideojokuen bideo hori jarraitzi da, estudio berri zen asmoa. Helburu basaten da bena gaitzik, multijokalari murgi garrizek sortzi da, akzio jokoetan,
non jokalaritzek ikasteko, jokatzeko eta ordu amaigabiek igarotzeko aukeri euko da ben. Orduen, almetik aldugu aterak itxi gora bera zen mototako bideojoku eitzeko asmoadekien, baina eurek zehazki aipatu dabe eta adi zen naste ederra da horartien. Euren lehen bideojokue, borroka jokuen, plataforma jokuen, moban, bizitza simuliagailuen eta igel erako bideojokuen bezalakoak inspirazio iturritxe eta hartzen da bezan taldekako akzio titulu dela aipatzen dabe. Oso antzekoak, generoak. Bai, hortik danetari dau ikusten da moduen, ez dakigu zer dan igel erako jokuen asuntoa. Ez da sarra, baina ez da izan. Ez da helatzetu kurritzen. Ez dugu ondo ulertzen hori dana, baina, apuru eta aipatzen da benagatik, dugu ondorioztatu Fortniteen edo Robloxen ikusi eta sortu aldi zen unibertsoak edo munduek sortzeko, dolantzeko PlayStationen proiektu izango zala, ez? Alako apurbete gauzak kudeatzeko, sortzeko, jokuek partekatzeko unibertso erraldoi bet izango zana, ez? Zurrumurutan sartuten hasitxe, aspalditzik entzuten gabizen proiektu bada Gummy Bears detzen dana, Bungie antzadanez garatzen ibilidan sormen eta festa joku bet izango zan, eta pasan urtien, Bungiek 220 langile kaleratu bazenien, Pete Parsons presidentiek garatzen ibili ziren proiektuetako bat PlayStation Studiosera mugituko zutela aipatu eban, estudizio barri baten aterpien. Orduen, ondin ez dugu baieztatxe ofizialik, baina Team LFG hau Gummy Bears bideratzeko sortu dabela moten deu. Ez dakigu izen berauko daben proiektuek, ez dakigu nundik jarratxiko dabien, baina PlayStationek horren gogoko deko zen zerbitzuerako jokuen apoteosis edo punturik horrenera kartzeko asmo hori dekila moten deu. Ikusteko dugu, ia ondo urtean jakin edo ez, badakigu azken zerbitzuerako jokuek ez dizela oso ondo joan PlayStationen, honek ze bide jartzen dauen, kaleratuta ikusten dugun, baina printzipioz luzerako doan joku beti izango da Team LFG taldien lehenengo proiektu hau. Lander, deskribatzen duten estilora pixat ez dizu gogoratzen jolas bat izela izkela bere garaiko PlayStationeko supertipikoan, Little Big Planetan, antzerako mekanika izan ditzazkena. Aventura, plataforma aipatzen du, MOBA ez dakit. Nola, gero munduak Roblox aspektu hori de sortu itzazketzu munduak edo minijokoak barruan eta konpartitu eta ez dakitena, Little Big Planet egiten zuen estudioa den inguruan zer gertatu den? Jarraitzen duen edo... Baina, gero pentsa taldekako akzioizko titulua aipatzen da, bai, niri hortik Fortnite atozte burure, baina guztiz ganera. Esango neke egizu dela PlayStation Home estiloko zozer, bere gara izen sortu bien jabori, minijokuekaz, alako sare sozial moduko kutsu eukitzen eban, baina bideojoku izen da, ez? Hau da, nintxe Fortniteko gune. Azken finen Fortnitek, hasi zan lehenengo biziraupen bideojoku moduen, gero Battle Royale aspektu hori gehitzu dutzien, PUBGin arrakasteiri jarraitzeko. Baina gaur egun, beste gozaba da, Fortnite normala dekozu, baina aldi berien joku gehiago gehitzen dabiz, horreko Rocket Leagueen lasterketa joku izango zena, gero Legon Minecrafta deko hor barruen bebai, beste hainbat proiektu garatzen eta sortzen dabiz, kontzertuek, ikuskizunek, danetari da hor barruen. Orain Star Warsena zerbait egin dute, eta gaina baita ere aukera jarri zuten horre Fortnite barruan jokoak sortzekoa, baina grafikoki antzekotasunik ere ez zaukatena Fortniteekin. Hori da, dalako Unreal Engineen, popurri bat ekio sartunde, hor barruen. Eta Robloxek gauza bera, azken finen, igual ez da alako tiro joku bet berez, baina gaur egun munduek sortzeko aukera bizkantzen dutxu, bideojokuek sortzekoa. De hecho, ikastarok eta guzti dauz, umiekaz, zure lehenengo bideojokue Robloxen sortzeko eta alakoak. Orduen, nik hau dena antxunde, hori ze, imaginitaute PlayStation barruen antzeko zeo zerri nahi da bela. Ez da daiteke, Robloxek eukidun arrakazta exageratua da. Bere arazoak egauzke, bere zatiak ilunak eta bastante ilunak dianak. Baina ekonomikoki izugarri arrentagarria da, eta Fortniteen ara zer esan, ez? Ekonomikoki ze izan da. Hortaz, zehaiatu daiteke Sony zaldi horretara igotzen, baina justu bere garaian zeakin itzaiten genuna, ez? Kantzelatu zen jolasean nola zen. Atera eta azte betera
O bi asterix. Concord inozu. Hore, Concordekin gertatu zen gauza berdina pentsatu dezakegu. Sony, agian etzatoz beranduegi jolas mota honetako zerbait egitera? Zera establezituta dauden bi badauzkatzu, Roblox eta Fortnite. Seguru zaude gai izango zehala hoi aurka egiteko? Bi Hori betikoa. titan hoiei. Hortaz. Nahi dozu triplea bat etaratzea, eta ez dakozu IP bat, bez? Ja, Dan, espero dozu funtzionatzea, baina, karo, gainera sabes jolasten, ja bestia jolasten den gauza batera. Askotan galdetzen duzu, ez da hobia indietara jolastia, ez? Gutxitxo irabazten, baina maizago etaratzen jokuak, eta gaizki funtzionatzen, espado funtzionatzen, beste batera pasatu, eta hor, bentsat, eukitzia hainbat lerro zabalik, eta hola, beste gauza batzu dira, ez? Beste estilo batzu, baina, jode, azkenean dana karta batera jokatzea, ez dakite momentu nola ibiliko da nitzen Assassin's Creed Shadow, egia esan, baina Ubisoften kasua da, ez? Prince of Persiakin ondo joan jakon, eta en cambio gero dana postu guztien zeban Shadow zera, eta baina bere ondo irtetzen dutzen, baina ez dakit. Baina ikusi hori dala adibide oso politxe, Prince of Persian adinosuna, ze The Lost Crownek, azikeran, igual espasen lortuko eurek espero bi esan salmentak, baina aldi berien, espien oso estrenaldi honaukin, ze adibidez, PC-erako berzina bakarrik Ubisoften plataforma jokatu genuen, eta Epicen esangoneke. Horun Steametik kanpo gonzan. Steamera karri daben momentuen ikusi dabe salmentak gorain dabela, baina ikaragarri. Eta oin gitzi hastion, edo pasan hastien aipatu bien, uste 2 milioiek gainditu da bezala ja, Prince of Persia honek. Okerspan abien, igual osmatzen dabil zenbakize. Baina, untxe dabiz ikusten gorakada hori salmentatan. Eta azken finen, hori ze, bigarren mailako joku be da Ubisoften txat, igual, salmentak be mugatuen bierda bez, ez? Salmentak aurreikuspenak esan nahi, eta azken finen. Eta PlayStation dutxe da bien aritzen da, danak karta batez, esango dugu, baina hainbat proiektu desberdinak, proiektu desberdin guztionek gauza bera bilatzen dabe, edo esparru berbera betetie bilatzen dabe. Zerbitzuerako multijokalari erraldoiek, apurbetanetarik eukinje, tiro jokuek, aldi berien ez dakiz egizea, ero sortxeko aukerak, eta pasetan dana beti pasetan dana kasu honetan, ja kupo hori edo esparru hori beteta dago, beste joku arrakastatxu batzuk batera. Eta ez padosun benetan zozer ikaragarri egiten edo desberdina, ez duzu beteko. Eta gainera ez da, PlayStation ez da IPA falta zaizkiola, ez? Ze horte hauzka, beira, jende pilatek esaten duena, igual ez gaur egunain ondo ez luke funtzionatuko, baino, medieval berri bat, gaur egungo estandarretara. Edo, Spiro, igual txikiago antza da, logo, Crash Bandicoot berri bat. Hor adibide perfectoa da, Astro. Eske. Bitxu Astro. Bigarren mailako asango dugu dala, ez da benetan, baina holan aurkeztuko dugu. Eta lortu dugu pasan urteko jokurik honen artik kokatzie, salmenta oso honak, eta ez da alako zerbitzuerako joku proiektu bat nun erundotxi esan ez dakizimat urtea ugaratzi, eta ez da alako zebez, ez duzu bier. Orduen, dana bideratzi honetara, eske ziotu lertu inorek indik inabez. Proiektu edukitxolako handi bet, esango dugu publiko zabalen erakartzeko eta hainbat urtez mantentzeko, bale, ulertu baldot. Baina, 3 edo 4 edo 5 eukitzie, jaz. Bai, eta sobreta hori, beste gauzatzuk alde batera utzita. Osea, beste batzuk garatzen nahi batzea, eta hau euki, momentu batean pelotazoa jotzen maezu, olatu der hori hartu eta surfeiten guteko, bikain. Baina eske ezin dezu gauza guztia pustu hain zure daukazun bali guztia horretara, konkorrekin ikusi denun, eta orain ematen du, doaztela gauza berdina errepikatzera, gero ikusi beharkoa nola ateratzen da. Baina alde aurretik ematen du zan deuna. Diguzte sartzea merkatuaten jada saturatuta da ona, eta gainera bi aktore daudenak super establezituak, hortaz, ezkeztetu ulertzen oso ondo. Sony zertan ari den. Baina, beha ikusi beharko dute hori. Bai, nik uste hori, eskabizela oso oker eta denpori egaz, espero dut, ikusko dugu zela handizen aldetik, proiektu txiki zauek edo bentsetorreri injarrak ezau emoten bukatuko da bela. Ikusko dugu. Oso ondo. Eta bueno, albiste handizen hostien, igual laburretara pasetik komeni da, hemen bebadeko guzain bat gauzatxu interesgarri. Azteko da behin Paradox
argitaletxien eta, garatzaile taldien joku barrire igaroko gara, ze Europa Universalis bost aurkeztu dugu azkenik, horren beste hilabetez bueltaka monostien eta euren proiektuen artien hor erdi eskuteta eukin hostien. 2013 urtien argitaratu bien Europa Universalis laun garatzaile berberak egongo deratzien, Bartzelonako Paradox Tinto izango da sortzaile nagusi zen. Eta esaten da benagaitzik, oin bost urte hasi ziren, EU bost hau garatzen. Hori dela eta, prestatutako barritxasun guztizek ezagutxera amoteko ordu erdiko bidizio bat aurkeztu dabe. EU sagi ezagutzen ez tozunetzat, alako estrategia saga oso maitatu da, esango dugu risk erako ez, risk mai jokuen antzeko mekanikak hartzen da bezan bideojokue. Orduen, nazio bat hautatzen dugu, eta hau edatzi ez arduratzen gara, urtiek eta aroak irauteko helburuagaz. Oingo honetan, erdi arotik, berez, 1327 urtetik hasiko gara, aro garaiki dien lehen urtietara heltzeko. Orduan, mundu zotizir, Europatik bilko gara, gure nazio hori edatzeko asmoagaz, ambizio handiko berrikuntzak eta hobekuntzak agintzen dabez garatzaileek, mapa handiz haue, jasoera historiko desberdinek, oinarrezko mekanikantzako aldaketa sakonak, orduan, ikusko duguz. Baina, printzipioz, ondino esteko argitaratze datarik, osake bidizio gehiago ikusti falteiaku, alako garatzaileen azalpen gehiago, baina, printzipioz, Europa Universalis bost hau PC-erako estrenetuko da, etorkizunien. Zuek ibilitzen zeate Europa Universalizan? Ez, ni beti Crusader Kings. Eta sekula ez dut demone saltua. Hau izango zen, 1492 aurrera, azten dana. Eta bestia da orduraino. Suposatzen da, erdiaroa bukatzen danean, azten dala Europa Universalis. Hori, adazken finean, Crusader Kings gizau da, zure familize edo zure resuma hori influentziak. Influentziak eta mantentziez eta bultzatziez, baina Europa Universalis gizau da nazio mailan esango dugu, ez? Beste kutsu badeko horren handiz aurre jota esango dugu azken finean. Ni bina zinez ibili, baina Europa Universalis lau badekotik usitze, laune komenteta, eta bar, eta da saga bat badinozune ojala hau guzteko baiaten, ez, zemoten dugu ordu pila eskainiko betxuzela, da oso ondo dauela, baina kostetziat, alakotan hasti egiz esan. Neri bertigoa baitzi da, euki badauzkat, 3 eta 4, baina eske zehazten basa hor, ja jakinda, Crusader Kings zela zan, 302 zazte jatzu eta onjokan etza hasi. Ja. Imaginatzen dutela hasi horri bat entzat, zeltasun kurba bastante maldat daukana, ez? Bai, eta gero oso entretenitua jokuak, baina galtzen za ordutan probak eta tutorialak izaten dira txiste bat. Eta gero ja sartzen za eta ez dut eze betetzen eta hasieran, izaten da, baina oso polita bat eta asko experimentatzeko aukera moten dutze, orduan beti Crusaderren ikuspuntutik, esaten da bezala gero landezek, enfokia igual desberdin izango da, baina, orokorrean, Paradox da, eta joku guztia, bentsatu, nik probatu ditutena dauke kutsu hori, badauke zailtasun kurba handia, baina gero, normalean joku politxak izaten dira, eta orduak bitatzeko errez. Hori, harrapetan zaitxu nien, benetan harrapetan zaitxu. Hori da. Europa Universalis igual ez da guretzako la saga mailatu bet, baina oin paseko gara beste batera, ni betxet askon maite dodana. Zeldan, The Legend of Zeldan, Majora's Masken, birkompilazio estatikoa ezagutu genduen pasadan urtien. Eta oin, 1.2 adabakize aurkeztu deu Wise Guy deitzen dan garatzaileek. Nahiko adabaki potenti eta interesgarria berez, ze Zeldan PC-ko bertsio natibo honeri moderaldatxek implementatzeko euskarrize gaineratzen dotzo. Orduen, hainbat mod gabiz ikusten alako webgune ofizial baten kaldatzen dabizenak, adibidez, arkuegaz edo bestelako armakaz, lehen pertsonako ikuspegi zen apuntatzen gabizela mobitxie, marraz izantzizen mugak ezabatxie, eponaz aldizen kontrolako betxie, alako gauzatxu dekoguz. Bat aipatu bier da, karagarrizia iruditzu datela, dala mapa dinamikoa. Berez, Majora's Maskek alako mapa oso simplideko, Ocarina of Time antzekoa, menuen dekozu area nagusizetan banatutu izango dugu
erakutsiz zu non kokatzen zaren, alako bereizmen bako mapa txubet, irudi beti izango zana. Eta hain da bena da, mapa hori hartute. Bueno, ez, uste dala berez, beste arte ofizial bateko mapi hartun, eta apurruek izan marrastute, hobetute, sortxeka bereizmeneko mapa bat sortu dabe. Eta hori aldi berien jokuen implemente dabe dinamikoa izeteko. Zehazki nun zauzen adierazten dutxu edozen momentuten, kriston kalidadigaz, pasada bada, eta hau dana gehitzi joku barruen, olako joku mitiko baten, benetan aipatzekoa da. Eraldatxeek ez dira alako hobekuntza sumietara mugatzen, kako txartien. Erokerizien artien Super Mario 64ko Mario bera tope aldugu adibidez, beren mugimendu sorta guztizegaz. Link aldugu jarri Doom originalan jokatzen, alako ordenagailu baten joku barruen, Majora's Maskera jolasten zabiz, baina aldi berien Doomera jokatzen zabiz hor barruen, astakeri bet. Eta, bueno, oin modak ikusten hasi baino eskara hain, gerozetak gauza gehiago gehitzeko aukeri egongo dela emoten dugu. Orduen, nahiko birkonpilazio oso interesgarri proiektu hau, lortzen da bena da Nintendo 64ko joku klasikoak PC-era edo beste plataforma batzutara natiboki portietie, nahiko modu errazien, aipatzen da bena gaitzik. Eta joera hau beste plataforma batzutara edatzen hasi direla ikusi dugu. GameCubeko joku batzuk alako antzeko tresna batzukaz PC-era eruten dabiz. Mario Party 4 irakurri hotelen, adibidez, ikusko dugule natiboki ordenagailuen. Baina PlayStation 2ko jokuentzat behantzeko proiektu eta bizela moten dugu, orduan, denporia segurunik, bai Nintendo 64ko jokuekaz, zeia Super Smash Bros. Edo Kirby and the Crystal Shards, Banjo-Kazooie eta alakoak natiboki iruteko asmoa dau. Baina beste kontsola batxetako jokuekaz bek eusabera ikusko dugu, orduen, ez bakarrik remaster handizek izango zirenak, baizik eta beste mod edo beste hobekuntza batzukaz ikusteko aukeriuko dugu, beti danok maite dugu zen joku mitiko honetan danatan beste buelta bat emoteko azken finean. Kuriosoa da, bideoan ikusten ari geanak zenbat mod ezberdin jarri dituzten, zenbat aldatzen den. Hasieran gainera aurkezpena bezala Minecrafteko mundu bat, ikusten da mundu bat eta esatera nintzen joe. Mundu honen estetika oso zauna egiten zait, eta erokotu da, Minecrafteko blokekin egin dako mundua bezala, ez da. Oso kuriosoa, ez? Eta Lander, nahi kurioso eritzen zaitena da, bestea da, palborrena itzen da gero, kodea eta izango da, hasiratik egin da, eta erabili gabeko kode originala, zelarena, baina, eske, da, Nintendo gauza guztiak hartze ditu kasi. Eta, adiz, Nintendo hori hau, eta ez dezala, oain nik esan da Nintendo gezarrein, pena bat izango litzateke, baina, bueno, inkreiblea da. Nik uste, hau da, askoten aipatu dugune berez, ez? Jokuen kode hartxie legezkanpokoa da, baina proiektu honek ez dugu hori eitzen. Eitzen da, bena, tresna bat eskaini, zuk emondotxasun ROM edo tanadako fitxategize hartzeko eta hortik birkonpilazio hori egiteko. Azken finean, emulazioa modukoa da. Emulazioa berez ez da legezkanpokoa, legezkanpokoa dana da, zu joku bat lortzi legezkanpoko bidietatik, eta hori erabiltzi edo partekatzi edo dana alakoa, ez? Orduen, antzeko terrenoan gauzela saleike alako proiektu egaz. Posten gehiago proiektu bat egoteaz, izugarra egin dute eta lana, eta zoriontzekoa da, desde luego. Agitza gongo dire. Hori da, posteko amaitzen diri, asko berotzez dira alako gauzak, ze, azken finien hori dut, mai handiko remasterak izango zirenak, ez? Joku klasikoanak. Eta igual, Nintendok, adibidez, ez da lan hori eitzen, ze Switcherako engabiz ikusten ez, kontsola virtualan bitartez, emuletako joku sarrak eta ez da behitzen alako kalitate handiko remasterrik. Orduen, ikusti esaliek olako proiektu txuek hartzen eta jokue pilo bat hobetzen. Ze azken finen, eurreko berzio originalak kamari mugitzeko aukera ipetzeman, joku originalak ez pala aukitzen, edozen momentuten gordetakoa talako gauzatxuek. Orduan, azuein bakarrik jokue hobetu eta gaur egungo plataformatara eruan, ze PC aipatu dugu, baina berez, hau aldaportie webkortara, aldaportie beste kontsola batzutera, nahi zen ezkero. Horre nahiko etarte zabala deki, edo zen gauza hitzeko. Baina, joku originala hobetzi ez gain, beste hainbat aukera gehitzen da bizoi bai, PC-ko mundu hau, modan edo eraldatzen mundu hau, joku sarratara eruteko. Orduen, ipi eskartzeot.
Karo Lander eta oin 2025an jokatzeko joku hauek, ez padozu sekula erabili aurretik, ez pasa ibili sekula joku hauetan, oso arrotza eta gogorrengo da. Pentsatzen dute lehengo teknologiakin eta orokorrian. Orduan, politxa izango zen, zu prestatzea, mod pakete bat ero mod batzuk seinalatzea, gaur egun jolasteko eratxukun batean. Eta hola gero ja guk estindekean edo danalakoan instalatzeko. Bai, adibidez, gehizin da, kejarik gehizin da bentsete, handizinak etxutuzena beti izin dire kamarienak, gure Telegram taldien be, Super Mario eta lagun inguruen kamari asko kritik da. Eta justo alako proiektuek hori ja perez barneratzen da, gaur egungo kamara kontrol modernoak erabiltzeko aukerie, beste modik ez ezer instale barik, da horren, ja, horregaitzi bakarrik asko merezu dugu. Bai, hori da. Egunen baten. Bai, ni betxet, zugan eraztuzula zedatan jolastu, asko gomentuko denotxuen, Bai, Ocarina of Time edo Majora's Mask. Bai, bere emulatzaietan Ocarina of Time pixka debilitzen nago. Ba, gaur egungo portan bertzineka, zau justo Zelda 64 proiektu honegaz be, Ocarina of Time hartzeko asmoa diki, ja berez badau beste proiektu bat, portietzekoa, Ship of Harkinian. Baina hau berez simplia hau izango zela emoten dugu, osake garatzen da behinien, aukera hori duko duzu. Eta bueno, ez dakit zen denbora dekogun, igual... Azkenengo batentzat daukau denbora. Bale, igual Gothicera pasako gara? Bai, bueno, ez da gogoratzen dozu, nendala gutxi komentatu ginoan, Gothic baten remake hori egiten da biztenak hainbeste denboran, baina ja, azkenengo, ez da gizela ditu, pre-alfa, ero baseuken eolako zerbait prestatuta, eta egin zeben Nairas Prologue izeneko demo bat. Eta horrekin, itxura danez, indabe beste olako buelta bat emondotze, eta etara dabe beste bersio bat Nairas Prologue honena. Oda honain dago beste demo bat, gauzak aldatuta eta berritxuta eta hobetuta. Orduan, bueno, aukera daukazuenak, 10 giga okupatzen dau, eta daukazu aukera remake honen demo hau instalatu eta probatzeko. Dago 10 minutuko bideotxo bat baita, ipingitza, Steameti bertatik ere ikusi leiken, edo zen lekutik, eta daukazu aukera ikusteko zeintu dien berritxasunak. Bai, berez, dinionez, eurreko demoa probebien 15.000 pertsonan hartien, galdetegi bete zabaldu bien, komentetan ia zentzu dizen akatzak zer hobetu leiken, eta hortik hobetu da bezala demoan pertsino barrireko aukera dozagarri honek. Arne bikain erutze zait, atera lehenengo bertsio bat, komunitatearen feedbacka jaso, eta aldaketa horiek egin da berriro ateratzea, oraindik feedback gehiago jasotzeko. Ojala estudio gehiago gingo alukete hori. Indala pare bat urte irten zan lehenengo remakearen berzinotik, ero zirriborrotik ona aldatu dana izugarriza izan da. Orduan, pentsatzen dut, benetan aintzat hartzen dituela jendiak esan dakoak, eta espero dut hobekuntzak nabarmenak izatea. Porratuko ez du berri hau, Davidan? Ba, instalatu dut, ikusiko dugu. Baina astia daukaten, astia baldin badukat, probatuko dut. Ondo, gero komentako aukeri egozun, ze bentsete demo originalan inguruen egon ginen berbetan, oin dela hilabete edo aste batzuk, osak, abertzaldaketa garri da zen. Aberi gartzen den. Bai, espero dugu. Bueno, nik uste dute denbora gainera etorri jakula, eta besterik barik aste honetakoa egin dugula. Eskerrik asko, zue bixoi, nire partetik, eta entzuten egon zaten guzti baita. Horizia, eskerrik asko, eta betiko moduen, datorren hastien albizte gehiago astorko gara, zeia aro edo hilabete potentitan sartzen hasi gara bideojokuen inguruen, bideojoko munduen, eta segurunik albizte gehiago gongo dire. Eta Doom be argitaratuta gongo da, eta horrebe zer esan egimengo da. Hori da. Lehenengo feedback hori ikarreko juzu. Oso ondo. Agur. Jo.